Gaurko lehendabiziko platera? Gulen entxara epela, otarrainekin. Hori da, osagaiak esango dizkizuet. Koloretako uratzak, saltza berdea, tomatea, gulak, otarranskak, baratxuria eta aguakatea. Gaur, saltza berdea eginda ekarri dizu. Bai, eginda ekarri dut eta, egiten dut, nola egiten duzu, hori da. berakatza frijitu, olioan, gero irina bota, gero ardo zuri pizka bat, eta fumeta, eta gero azkenik perexila. Azkena perexila, hori da. Eta gatza, bebai. Gatza bebai, gatza puntura. Bueno, hasiko gara tomatea zatitzen. Hori da, bai. Hori da. Ez oso txikia, baina bai, hola, ikusteko moduan, hori da, hori da. Eta gaurko honetan azaleta guzti. Hoxen gaina, urazak garbituta ekarri dituzu, zatituta eta berta. Hori da. Gero aguakatea azkenengo dugu eta oksidatu egiten da. Hori da, hori da. Koloria ilundu egiten da, garbituko izut. Bai. Hori da, hoxen. Bai, koloria ilundu egiten da, oksidatu. Orduan horrekin hasiko gara. Eta bueno, lehenengoz. Zataia martxan. Berakatza, laminetan jarri. Bueno, sartainean olioa. Olioa, pixka bat. Oin, berakatza frijitu pixka bat. Bai. Hori, eta pixka gorritzen utzi, eta gorritzen danean. Gulak bota, eta gero saltza berde pizka bat jugosoak gelditzeko. Hori da, jarki. Eta beste aldetik, otarrainak. Plantxan egin ditugu. Zurituta dituzu, buruak enduta, dana, azalak eta... Gatza. Zapitin bat. Eta, bueno, beroa dagoenean. Hori da. Ondo, argi moldatu geha, Bai. Alkarrekin. Bai. Gaur bosgarrengo eguna. Hori da. Makina platar egin ditu. Gaur bitartean 8. Bai. Bai postreak, aragilare bai. Danetikan. Pistoare bai, kopatxoan. Bai. Bai. Asko izan dira platerak. Bai. Kolore pixka bat hartu behar du. Kolore pixka hartu. Hori bai martxan. Ze joko ematen digu gaur egun gulak, ez da? Bai. Bai. Hotzian. Aukeran epelian goxua, beti. Bai, netzako ere bai. Bueno, ja, kolore hartzen dabiz. Eta, bueno, oin. Gulak botako diasko. Eta salteatu pizka bat, eta orain salsa berde. Salsa berdearekin gozatu egingo dute. Bai. Nola, gulak denbora gutxi behar duen, hobeto da salsa aurrez egin. Eta epela egon behar da, ordan apartatu eta alde batera utzi. Hau listo, horrela xen, zutatik kanpo, ez da? Bai. Bueno, oin, aguakatea zatitxiko dugu. Bai. Hori da. Eskazu da jetxi, hori da. Hola xen, zarkezko. Platera hau azkar egiten da. Azkar egiten da? Bai. Gogoratu askar, ikasketak egin zituen Leioako Ostalaritza Eskolan, 20 urte bakarri ditu, baina uztarta, gaur egun, Imanolekin, dago lanian. Trabakoa bekoan, Trabakoa bekoan, Maiabian, bertan, Vale. Hau. Hori da. Bueno, nahaztu egin behar da, pixka bat.
Eta hau ni nahiago dut platerean olioa eta... Eta zuzenean platerean botatzea, ezta? Zuzenean. Hori da. Orduan, hau ja. Platereratuko dugu. Hori da. Hori da. Aguakatea. Nahikoa da. Baina, itzali. Itzali, zutatik kanpo. Hori da. Katza, ozpina, eta olibolioa. Bai, eta oin ja gula jartzen ditugu. Hori da, horrekin. Gulak epelak. Bai. Kasu honetan aldamenean, ez da? Bai. Hortxe. Zago xua. Ze tekstura eman dion saltza beak, ez da? Hori da. Eta ja, otarrainak. Eskina batean jartzen dugu, holan. Eta azkenik perexil pixka bat dekoratzeko, kolore emoteko, kolore gehiago. Hori da, esan dezu plater azkarra eta motxa dela, baina oso fina. Azkarra eginda, baina fina. Hemen duzuek gaurko lehendabiziko platera. Gulak eta otarreskak egindako ensalada epela. Bagatoz, azken ukituak izan da. Tomatea laukitan ebaki. Koloretako urazei gehitu. Berakatza laminetan egin eta oliotan gorritu. Eta bertan gulak salteatu. Saltza berdea gehitu. Otarrenskak oliotan gorritu. Aguakatea laukitan ebaki eta entsaladari gehitu. Entsalada ozpin olioarekin gozatu. Gulak eta otarrenskak ipini eta perrexilarekin apaindu. Daztatzeko momentu iritsi da, honea aurreratu. Eta, itxura, koloretsua, eta bolita. Gula daude, otarrenskak ere bai, baina gulak saltza berdiekin goxatuta, zoragarria. Ikusteko oso polita, eta jateko ikusten den bezain goxua.